15 urte dira udalangileen lan baldintzak hobetzeko hitzarmenak ez direla berritu. Horrek ondorio larriak izaten ari dira, zerbitzu publikoetan eta langile publikoetan. Alde batetik, privatizazioa aurrera jarraitzen ari da. 3 langiletik bat behin-behineko da. Erosahalmenaren galera, azken urteetan, 2022tik hona, 8%koa izan da. Gazte berritzeko neurriak, hitzartutakoa daudenak ez dira betetzen. Lan osasuna, batez ere lan osasun mentala, arriskua areagotzen ari da. Eta euskeraz lan egiteko aukerak ez dira bermatzen. Horren aurrean, Eudel osatzen duten EAJ, EH Bildu eta PSeri argi adierazi nahi diogu, beraiek esaten duten borondate hori, hau da, hemen erabakitzeko eta hobetzeko udal langileen lan baldintzak eta Madrilen aitzakia bertan bera usteko esaten duten borondatea, ekintzetatik hitzetara eramatea. Eta hori ikusi behar da udal langileen lan baldintzak hobetuz, hitzarmen desberdinetan. Eta zer eskatutzen dugu guk Eudel barnean dauden EH Bildu, EAJ eta PSeri. Behingoz privatizazioarekin amaitu beharra dela. Zerbitzu publikoak, langile publikoak aurrera eman behar dituzte. Beste aldetik, erosahalmenaren galera bukatu behar da. Horretarako ezinbestean 2022tik hona galdutako erosahalmena berreskuratu behar da. Plantillak egonkortu eta sortu behar dira. Langile publikoak kontsolidazio prozesuak ahalbideratu behar dira, behin-behinekotasuna behingoz 6%tik bera jaisteko. Beste aldetik ere, gazte berritzeko neurriak ezarri behar dira, daudenak eta berriak. Eta lan osasuna, batez ere lan osasun mentala bermatzeko neurriak hartu behar dira. Eta bukatzeko, euskeraz lan eta bizitzeko eskubidea bermatu behar da.